Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, gaur modu berezi batean agurtuko zaituztegu. Egunon, ongi etorri bigarren kafera. Horixe da, Morse kodean entzun berri duguna, izan ere gaur, apirilako 27, Morse kodearen mundu eguna da. Bulkada elektrikoen bidez, mezu telegrafiko bat transmititzeko erabiltzen den mekanismo edo komunikabide bat da Morsea. Puntuz, marraz eta espazioz osatutako kodea, eta kombinatu ondoren hitzak, zenbakiak eta simboloak osatzen dituzte. Letra bakoitzak kable telegrafiko baten bidez bidaiatzen du eta kable hori pultsu elektriko bihurtzen da. Horretarako sakagailu edo sentsore bat erabiltzen da, zirkuitoa aktibatzeko. Eta zergatik ospatzen den egun hau gaur? Bada, gaurko egunez jaio zelako Samuel Morse. 1781ko apirilaren 27 Bostonen. Morse Ameriketako Estatu Batuetako asmalaria izan zen. Una vez un perdedor no lograba ver más allá, atrás quedaba el soñador, corría pesadillas sin final, cuando una voz le despertó, poniendo rumbo a lo vital, la lucha es el camino hoy, mañana ganará la voluntad. Samuel Morse margolari ere izan zen bere hastapenetan eta 34 urte zituela, berak sortu zuen National Academy of Design, gaur egungo National Academy Museum and School edo besterik gabe Akademia Nazionala izenez ezagutzen dena. Artista estatu batuarren ohorezko elkarte bat da, erakusketa eta irakaskuntzaren bitartez arte ederrak sustatzeko helburua duena. Elkarteko kide izan dira Marina Abramovic performantzean aditua, Cindy Sherman argazkilaria, Richard Serra eskultorea edo Frank Gehry arkitektoa, gurean oso ezaguna Bilboko Guggenheim diseinatzaileagatik. Orduan ez da kasualitatea izango, gaur diseinuaren munduko eguna izatea ere, aintzatespen honekin espazio bat sortu nahi izan zen lanbide horren garrantzia ezagutarazteko, bai eta diseinu grafikoak egiten duen ekarpena ezagutarazteko ere. Gauak ez esaten dizunean loa eteten denean orduan hasten da dena orduan biderkatzen dena orduan hasten dena. Hainbat lekutan 1981an ospatzen hasi bazen ere, 85 arte etzen nazioartera iritsi egun hau. Urtero orain lelo bat aukeratzen dute, aurtengoa The Space in Between izango da. Salgi honekin elkarteak diseinatzaileak gonbidatu nahi ditu, objektuetatik eta emaitzetatik haratago begiratzera, eta nola garen, nola komunikatzen garen, eta nola bizi garen erakusten duten esperientziak partekatzera. Aipa ditzagun artista batzuk, gaurko egunez jaio zen Rosa Tabarez, margolari, grabatzaile, marrazkilari, instalatzaile eta hezitzaile dominikarra izan zena. Bere lana museo, arte galeria eta bilduma iraunkor entzutetsuenetan aurki daiteke nazio eta nazio artean, ala nola Santo Domingoko Arte Modernoko Museoan, Kubako Casa de las Americasen, Connecticuteko House Atlantic Museum of Arten, Mexiko, Kolonbiako, Venezuelako eta Londresko Arte Modernoko Museotan eta beste hainbatetan. 2000 urtean Casa del Grabado sortu zuen grabatu eta euskarri grafikoen ikerketa, erreskate, babes, motivazio eta proiekzioan espezializatutako gunea. Te regalo una rosa, la encontré en el camino. No sé si está desnuda o tiene un solo vestido. No lo sé. Si la riega el verano o se embriaga de olvido. Si alguna vez fue
escondido. Ay, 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 amor, eres la rosa que me da. Diseinuak forma asko hartzen ditu eta arkitektuak ere diseinatzaileak dira. Gaurko egunez jaio zen Archibald Archie Leitch, arkitektua, 1875ko apirilaren 27an Glasgowen jaioa. Inglaterra, Eskozia, Gales eta Irlandan futbol estadio ugari diseinatu zituen. Horietako asko gaur egun Ingalaterrako Futbol Liga edo Eskoziako Futbol Ligako taldeen egoitza jokalekuak direnak. Tartean Liverpoolen dagoen Anfield, Londresgo Arsenal Stadium edota Glasgowko Celtic Park. Begira, Euskal Estadio bat gaurko egunez inauguratu zuten. 1952ko apirilaren 27 zen, Arabako santu zaindaria den San Prudentzio egunez, Mendizorrotza estadioaren ateak zabaldu ziren. Hau da lehenengo bertzoa, arabarra naizta arronago, altza dezamu kolpoa. Burua bero, nekuko egun otzenetan ezagutu ginen, bilera maigabetan, aspaldi daramagu zerbait berrian sinisten. Aizu, ikusi duzue ETS-ek kontzertu berri bat egingo duela? Bartzelona eta Madril konkistatu ostean, etxean hariko omen dira Gasteizen, azkenean futbolak baino estadio gehiago beteko dituzte. Bueno, gero aipatuko dugu gai hau, baina futbolaz ari garenez, futbolari bat aipatuko dizuet nik, Jose Iragorri Ealo 1983ko apirilaren 27an zendu zena. Bizkaitar futbolari eta entrenatzailea izan zen Atletik eta Euskal Herriko futbol selekzioan aritu zena. Espainiako Gerra Zibila zela eta Euskal Herriko futbol selekzioarekin nazioarteko bira egin eta Amerikan erbesteratu zen Argentinar eta Mexikar txapelketetan jokatuz. Selekzioa partatzearen leia, Euskal selekzioa nortasunaren deia, gure selekzioa munduari begira, Euskal selekzioa gureak dira, gure selekzioa darenaren isla da, Euskal selekzioa kirolaren plazara, gure selekzioa txuri gorri eta berde, gu Euskal selekzioen alde. Baina mortxeako dea diseinu eta futbola alde batera utzita gai ugari ditugu zuekin lantzeko. Adibidez, astelenero bezala, telesaiak eta pelikulak puri-purian tartea egingo dugu ikus-entzunezkoak gomendatzeko. Eta ikus-entzunezkoekin jarraituta, Simpsonak ere izango ditugu ardatz Xabi Herrietarekin. Jolasean ere arituko gara, urtero bezala urten ere Donostiako giza eskubideen zinemaldiaren testu inguruan gobernuzkanpoko erakunden koordinakundeak online jolas bat sortu du. Aurtengoak babestu izena du eta gezurren inguruan ariko gara. Gaiaz hitz egiteko eta gurekin jolasean aritzeko Liben Arbarte gonbidatuko dugu gurera, Alboaneko teknikaria eta koordinakundeko hezkuntza taldeko kidea. Entzuleok apirilako 27 ditu gaur eta astelena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete! Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren egunon. Hemen izketan ari zeizuen aurkeztu aurretik, hemen zalapartan eta korrika iristen ari direnak, zebai lehenago ezin zuten iritsi orain dena korrika eta zalaparta batean datozkigu. Xabi Arrieta González egunon. Egunon. Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon. Egunon. Eta Neko Iturbe tamendi, egunon zuri ere? Egunon, bai. Oren bai, izketan ari zizuen hau Inigo Asensio Elurbide, zuek lasaie jarraitu gauzak mugitzen, golpe batzuk eman maiari, mugitu mikroak, hau deu, gazteria, denak ajearekin, denak astelenari buelta eman ezin da. Entzuleok, horixe, izketan ari zizuen hau, Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1167 garrena duen zalantza daukat, uste dut zenbaki hori pixkat. Asmatu egin duela. Nik jarraitu dut, zuek ostiralean jarri zenuten zenbakia. Eta ostiralean gaizki jarri genuen. Nik uste dut baiet.
Goizak 10:19 hori da kaso ziurtatu dezakegun bakarra. Apirilak 27 eta hemen 6 urrengo 2 orduetan zuekin, beste egit kroketak egiteko asmotan. Ondo izan eta geratu gurekin urrengo 2 ordu hauetan. Bueno, kantu batekin abiatuko dugu gaurkoa eta maite duten tartean murgildu beharko dugu eta kantua, akaso aste honetan gurean izango dugun talde baten izan liteke edo beste ideiarik zenuen, June, ikusi zaitut mikro horbiltzen. Ez, pentsatzen nuen, ikusten zituan pentsakor eta pentsatzen nuen agian bota behar zenuela galdera. Zer, nik ez dakit oraintxe bertan ze abesti jarriko nuken. Ez ni badakitzen, eskuzabalak, gu bezalaxe. Basoan zuaitzak emorren siluetak lurrean guritzala emateko izarrak hortzian ilargi betea dizti. Boren bai, goizeko 10:21 gure txatean dagoneko hasi da Gorka hemen zalapartan, Erita Brokos ere bai egunon, orain bai, beharriz junda, gure irudia pixka dantzan da biela, Aze irukotea, ala, orain maia beteta, gazteajeria. Gazteria. Nik uste ajearekin jolasin nahi izan duela Gorkak, ez? Nik aipatu dut ajea zutela. Eskerrak gazteriak, gazte fronteak arrazoi ematen didan, zego Juri eta June hemen dozken ja... Zi June jatzau de gazte frontean markatu, Markatu? Ez. Otzetik babesteko. A ber, June, zu iritsi zinean praktika egitera laborategi hontara, berritxarrak ari zen 3 urteko agurra iragartzen. Zuk ezin duzu gazte izan. Bai. Zegin da luzegoa euskal musikaren historian, berritxarraken agurra edo ETS-ren bira gu? ETS. ETS-ren bira igual? Neri behintzat bai. Igual jakinda beste bolo badagoela, ez. Laugarren mikroa irikitzeko eneko, bai? Ez, bai, nik ere esango nuke ETS-erena, ETS-ren bira, bai. Era bat. Bai, ez da. Bueno, izue, animo. Horaino falta da. Ez que orain di falta da. Gainera ezien pasaen urten hasi. Horregatik. Hori. Egia da berrirena ere pixkat luze joan zela. Baina... Izan zen lehen euskal musikaren momentu luzea. Bezemat izan ziren baita, 2 urte edo... Ez da bitu. Hori luze egin zen, Bai. Txisteak sortu zituen, hauteskundeen emaitzaen zaiegon eta eskrutinio egiten ari zai luzegoa berritxarraken agurra baino eta horrelakoak egon ziren. Bastante ondo ekarriak gainera den esaten hasita. Aizue, maite duten tartearekin egin beharko dugula bidea, eta Gorkak esan digu, nik atzo janon kroketa, de txipiron. Earra. Bai, eta tartean Ibarrako bat omen zegoen. Bale, oso ondo, Gorka. Posten gara, Ugatik eta arengatik batez ere, txipiri kroketa jantzituelako. Zein hasiko da maite dutekin, nore torri da maite dut hola buruan supergarbi duela? Nik presa Nik uste dut June, June? Bai, nik oso presa daukat. Nik maite dut pasaden larun bata, gauza ezberdin egatik, justo elkartu zitzaizkigun horretan sagardogunarekin batera, elkartu zitzaigun San Marcos eguna. Eta badakit hemen ez dela ospatzen, eta, badela bidasoa eta oharso aldeko gai batez ere, baina guk San Marcos eguna, asko maite dugu, azkenean batez ere, opila banatzen delako egun horretan. Opilak izan daitezke txokolatezkoak, izan daitezke natazkoak, nik betidanik janditutenak izan dira mokazkoak, hau da, kafe zaporedunak. Eta opila hauek eukitza dituzte, arrautzak gainean, lehen egosiak ziren, orain txokolatezkoak dira, eta... Eta saltoa noiz gertatu da? Arrautza gosietatik txokolatezko etara. Nik uste dut prezioan egon zela aldaketan bat, edo egia da, arrautza gosiak merkeago izango liatekela, ze gaur egun. Txokolate oso garesti dago. Txokolatezko arrautzak oso garesti daudela. Ze, klaro, guk beti erosi dugu kontxa da obradore bat, eta bertako opilak erosi ditugu,
eta kontxa itxi egin dute. Eta orduan aurten niri tokatu zait opilak egitea, tokatu zaizkit 8 opila egitea denera. 8? Bai. Bueno, 8. Zenbat ordu dira hori? Ba, egon zen, egun oso bat pasa nuen 4 egiteko. Lehenengo eguna izan zena, ostegunez egin ditun 4. Familia guztian banatzeko enkarguz eginda, eta gero oraia jundia pixkanaka enkarguak gehitzen, ematen zunez, opilak ondo ateratzen ediziela, enkarguak gehitzen. Eta ikusten duten ez nola, hemen 4 pertsonak egiten didaten kaso, eta 5. ez duen kaso egiten. Ekarri duana ez du jango. Oso ondo iruditzen zait, bestak ados zaudete, ez da? Bai, perfecto. nire ados, no? Oso no. Nik ez du jango lasei. Hemen denek dakite opila bat dagola hemen. Nik ez dakit. Zuk izanezik, ze espero genuen. Gure performanza izorratu digu Zeineba. Bai. Zuk aurre ikusten genuen, zure erantzuna, Junek kontatu duenari, prestatu dugu antzerki moduko bat, eta... Ibiligea opila aldatzen tokietatik. Gaina horre ondia goizean zer tensio moduak. Benetan, Total inigo joan dela Jupiterrera edo Artemisekoekin porai eta ordan. Agenda kuadratzen eta... Eroritzegu performantza. Sentitzen dut. Ba, etxin. Ekarriko eto pila. Ez, saiak egingo dugu. Esan berriz 8 egin dituzula, eta inigo zuk esan, ala, eta guretzako ez hau. Venga, 1, 2 eta 3. Ba, bueno, aurten azkenan tokatu zait 8 opila egitea. Ala, eta gutxako ez ditezu egin, June? Bai, egin dut. Egin dezu? Benetan? Izugarria, ez genuen espero. Imanol, pelukenetik pasa berri. Ez du behintzat, ez? Zen naturala. Bida, badakizu honek zer erakusten duen. Irratxai hau zuzenen egiten dugula, ez dagoela horretik grabatuta. Bestela moztuta hongo zan, ez ditugula mozte. Epa. Orain bai. Tutu, baino nik ematen du, horrere tamaino Rio de Janeiro, ez? Bueno, opilak beti ukitzen dituzte arrautzak txokolatezkoak, esan bez dela oso garesti daude. Kostata gainera azkeneko egunetan aurkitzea ematen duen ez horretan jende nahiko txok egin zituen bere etxean eta arrautzak bukatzen ari ziren. Eta beti ukitzen dute txitoa eta lumak. Eta orduan hemen txabokazte. Tope Rio de Janeiro. Oso polita. Oso guapo da. Mokazkoa da, beraz, goiurik igual kafea ez duen ez guztoko agian, ez dakit hainbeste gustatuko zaion edo. Bai, kafe usaia nahiko txe dauka ez. Bixen. Bigarren kafean kaferi gabe geratu gara, gaur goizen Imanolek azken kafea hartu du, eta ez du abixatu, penalizazioa. Eta Junek ordezkatu du hau mokarekin, a ber. Baina dastatzeko, ez tekit. Beste momentu atarrapatu beharko dugu, ez? La Habana, edo ez tekit, beharko duzu, ez? La Habana, nahi balin baduzu... Ez jarri La Habana, Rio de Janeiro, tik La Habana ara bidea. Horainik etzun ulertu. Ja, konturatu naiz harrapatu gabe zegoela, bai. Ez arrez goiuri. Oso politia, gure antzerki. Oituraz berez amandreak edo amapontekoak ematen dio umeari, baina, gu kristautasunak eta ez ditugunez jarraitzen, nik behintzat ez dut jarraitzen, beti familian eman izan dugu elkarren artean, eta nik ekartzen dizuetzoi probatzeko. Aizu, June, eskerrik asko, eta barkatu entzuleok, ni beste mundu baten nengoelako, goaz La Habanara bitartean. Zein botako durrengo maite duta? Eneko desiatzen ari da. Eneko, emaiozu. Bai, ikusi zu torpegian ja maite duta. Sendotuta zenuela. Bira, nire maite duta da, larun baten eukinun bazkari bat. Eta, bazkari hortan, jakin gute agian entzule batzuek film labur bat egiten ari naizela. Eta, larun bat honetan egin nuen bazkaria, beste bi aktorerekin. Eta egia esan, oso ondo pasanun, geho baita azkenengo grabazioa izan zen, beraz, beti bukaerako hori, ezakit, politia da. Gustora geratu zara egindako lanarekin? Bai, hain montatzea gertatzea. Falta da, oire, izatea. Fase zaila izaten da, baina, haizu. Bai. Bea, Xebiarri eta zure maitu dut azin da. Nere ere lotuta dago, baina nere afaria da. Epa! Hor,
ikusten da asteburua denok okupatuta auki dugula, bazkario afari batekin. Kontua da, nik larun batean arratsaldean partio eukinuna, futbol partida, hemen Tolosako beste talde baten aurka, eta kasua da denak ia ezagunak garela, nahiko txikitatik ezagutzen garela, edozein parrandatan juntatzen garela, aukera paregabea ikusi genuen partida jolastu eta gero denok soziedade batean afari bat egiteko. Plana zein zen hasirakoa, afaria egin, nahi zuenak, gero Tolosan larun batero bezala parranda, eta besteak, ez zuena nahi, etxera. Kontua da, soziedadetik ordu iterdia baino lehenago ez ginela atera, eta bati buru datutzen esatea, esaldi famatu bat, trago bat eta etxera. Denok baietz esan genuen, tragori pixka luzatu eta etxera goizean goiz aiatu ginela. Nik ikusi nion. Ikusi zenuen, ez da? Goizeko guztiko. Noa, zu bukatu behar praktikaldi hau ikusi nion esan gabe. Ez dela, hemen malko beltzak botako ditugu. Nere eskolan behintzat beti irakasleak. Ikusi zenien ipurdia. Ikusi zenien ipurdia. Xabiarritak ikusi nionen bat ere botatzen du, ez? Tarteka. Ez? Batzutan agian bai. Gauza ipurdi asko ikusiko dituzte, orduan. Ez dizut ez esango. Hombre, goize gordu txikitan hortik hili bali madea, igual batemat ipurdiak ikusi, ez? Igual batemat ipurdi biztan ibili da, oiuri. Baina ez digu orgasmoengatik galdetuko, gero hemen aurpegi petrifikatuen kluba osatu beharko dugulako. Ikusi duzu momentu zoragarri hori june? Ez dut ikusi, gaina okerrena da pasanura aste osoa ikusten saioa zuzenean eta gaur agertu denean hemen Nahi alkorta barkamen eske edo gaixoak asteburua potente pasako zuen bueltak ematen gaiari enuen oso ondo ulertzen azaldu didaten arte egia esan. Nik gastronomia giroan jarraitutan ere maite dut autoko izuet. Bota. Bai, ze atzo kontatu nizuen entzuleok eta zuei, bai, lankideok, aurreko igandean joan nintzela kontzertu batera 40 minutu berandu eta astebete goiz. Eta asteok. Jaro zuetzien hemen goiuri. Batzuk lanean ez dira ibili, kanpoan ibili dira. Kanpoan egon naiz, baina lanean aritu naiz, Bueno. Joan den larun batean bugatu hemen berandu xamar, Realaren kopa final ditxosozko horretan, pantaila erraldoi bat, eta gozgorailu batzuk, eta goza batzuk zirela, eta berandu. Eta ikusi nolako batean, estori batean, la bodeguilla, Donostian, igandea, gartxot, garazi esnaolarekin, kontzertu bat, buah, bihar lo luz egin beharrean, lo pixkategin, baino 11etarako edo esnatuko naiz, eta joango naiz kontzertura. Azkenen 11ak ez ziren izan, pixkat berandu esnatu nintzen, esnatu edo jeiki edo gruari deitu ni altxatzeko, eta iritsi nintzen Donostiara, berandu, banoa berandu kontzertura, baina behintzat bukara ikusiko dut, eta antxe nintzen Donostian, joan den igandean goiuri, kontzerturik ez, eta ridikulo xamarra eginda, Marianito bat eskatu nuen, eta gartxoti idatzi nion. Gartxot, uste dut, lehenengo aldiz nere bizitzan, iritsi nizela kontzertu batera 40 minutu berandu, baina astebete goiz. Ez tek egile izango tanik, bai, baina, hola, erabat egi. Eta orduan idatzi nion nahizu, torren igandean ere, aukera dugat, etorriko naiz berriro, eta orduan egin nuen izan zen, esken nion teknikari lanak egingo nizkila, berari eta garaziri, eta soinu maitxo bat eramango nuela, eta hori egin genuen. Konturatu nintzen gartxotek baduela abesti bat gainera niri egoera kontatzen duena, eta da hoxe, berandu edo garaiz. Tota, lantxe juntatu zirela artista ugari, ez ditut izenak emango. Monologista, kazetari, musikari, denetarik. Eta Marianitoen festa hasi zen. Eta Marianitoak eta ronda bakoitzak atera bartzuen horretan, ni horrelako batean kezkatu nintzen, orokorrean bizitzan eta artistoaren munduan bereziki falta delako gauza bat, eta da jatea. Jendea bizi daiteke jangabe antza. Eta ni antxe, bi kafe eta 3 Marianitokin, eta zoze jan barko dugu, ze. Sartu nintzen barrua, eta tortilla patata handi bat zegoen, pixkate hemen barean daukagun opilaren zirkunferentziakoa, eta esan nahizue patata tortilla osorik eramango dut kanpora, antxe, jan genuen tortilla patata puxka bat, eta jendea jarraitu zuen ronda gateratzen. Beraz, nire maite duta, gartxoten kontzertuaren arira, han elkartu zen jendearekin, sortu zen giro ederrura, baina nire maite dut eza,
artista zikinoik ez duzue ez zer jaten. Nik ez ziot buelta man atzako hipogluzemiari. Nik ez daukat eta jerik, nik daukat gozea. Gozea, mentxe daukazu opila. Eta zu eta daukazu gozea, zu daukazu duritasunaren arduraduna antzegon. Baina, opila hemen dago. Erruak ematen hasita. Baina, den esaten hasita. Esan dezu izena esango. Baina, den esaten hasita, bai. Esan dezu bat. Bai, baina, aitortzak egiten hasita denak egingo ditugu. Antxon Telleri izan zen, tortilla patata horren interesa erakutsi zuen bakarra, eta gainera rondaura erdiban egin genuen. Nonbait bizun bat egin zian, oraindik ez dut bai estatu, baina bai, eta eskerrak norbaitek jatearekin kezka bazuen, ze esan da bezala nik oraindik atzoko gozea ez dut kendu. Zena zure maite dut, Juri? Historio triste bat, ekarri dut zuentzako. Orduan maite dut eza? Ez, bueno, maite dut da, algaraka aritzeko behintzat. Kontua da, nik duela hilabete batzuk erosi nituela, bizarrera Parisen kontzertu bat ikusteko. Lainogo kontzertuak eta aipatu dituen. Kontzertu baterako sarrerak erosi nituen, nire kuadriako beste lagun batekin joatekoan nintzen, gerora batu ziren beste lagun gehiago, eta orduan plana osatu genuen. Parisera joateko, guain egun hauetan, ez? Ostegunetik igandera, asteburu pasa. Eta, WhatsApp talde bat egin genuen. Eta WhatsApp talde horri norbaitek Disney izena jarri zion. Ze kontua da, aritu ginenean izketan, gu kontzertu batera goaz Parisera, agian Parisera joan da, agian aprobetxatu dezakegu, eta Disneyera joan gaitezke, hau duela hilabete batzuk izan zen. Taldea sortu zen, Disney izena du, eta nik ordutik pasa ditut 3 hilabete nire kuadriako baten alabari esanez. Malen, ze ondo Disneya goazela elkarrekin, ze ilusioa, ze ondo. Eta umeak 3 urte dauzka, buruarekin baietze egiten zidan, eta listo. Inorketzidan ezer esaten. Eta nik horrela 3 hilabete bat. Topatzen nuen bakoitzan, Malen, ze ondo Disneyera goaz. Nire inguruan mundu guztiari kontatu diot, hilabete hauetan, Disneyera noala, eta ilusio egiten didala, eta gainera noala kuadriakoekin eta beraien umeekin, eta orduan izebalanak egingo ditu dela, eta ea zer moduz moldatzen naizen Disneyen, ze umeak arrotu egiten dira, eta ez dira nire umeak, eta horrela. Non gauden larun bat arratsaldean, beste lagun batzuekin, eta esaten dut nik, egizue, gu ostegunean Disneya goazela? Eta esaten didate, bidai hortara datuzenek. Ez goaz Disneya? Eta nik, ze? Eta, ez goaz Disneya? Eta nik, txantxetan aizea, eta nire lagunak. Ez, Juri, Disneyeko hasiera batean planteatu genuen, baina gero, ideia baztertu egin genuen, eta nik, adarra jotzen ari zara, eta bidaira datorren beste lagun bati deitu nion. Eta, deitu nion, eta, izurreta goza bat, Disneya goaz? Eta esateit, ez? Eta nik, No ez. Eta nik, 3 hilabete dara matzat, ume honi esanez, ze ondo Disneya goazela, eta inorkez nau zuzendu. Eta, antzadenez, nik pentsatzen nuen Disneyera joatekoak ginela, oso pozik negoen kontu honekin, eta ez goaz Disneyera. Nei den diate hoi, takatzeitut ze pasazait duela gutxi. Parisera bagoaz, Parisera joango gara. Disneyera ez, eta are gehiago, zer gertatu zitzaidan? Kontua da, beti, gure laguntaldean gaudela bi bideiak antolatzen ditugunak, ez? Eta askotan ni izaten naiz. Eta oraingo honetan, sortu zenean ideia hau ni negoen laneko kontuekin eta buruan, esan nuen, nik hau ezin dut antolatu. Bideia honetan, zuek moldatuko zeate, eta ados nago guztiarekin, aurrera, etorri nere dirua, listo. Eta orduan, ez naiz ezertaz arduratu. Eta orduan, zein da arazoa? Naizela arduratu, eta orduan, Disneyera ez goazela, eta are gehiago. Treneko biletak Hendaiatik Parisera joateko, erosi zituela lagun batek denontzat, eta hartu dituela ostegun arratsalderako, eta nik ostegun arratsaldean lana dudala, eta ezin dut tren hori hartu. Eta orain, moldatu beharko naiz, edo gauean, edo ostiralgo izan joateko. Parisera, ze Disneyera ez. Wow. Gogorra bizitza, larun bat arratsaldea izan zen, albiste bat bestearen atzetik, eta hori. Neri Disneyekin egin diate duela gutxi ere. Lagunik honenak pasadu ez da izan denbora esan ez, orain Disneyen martxotik aurrera, zati berri bat ireki dute.
Eta ni negon demora bat neraman Disneya juteko goakin, eta etorritzen laguneko nera, joan behar dugu, martxa bat agere, ezagitze, eta bazen demo guztian genekan konversazio bat. Bere mutila Mallorcako da. Etorri zen Mallorcatikan, duela, hilabete bat edola, eta ginen zeo zehartzen, eta batean botatzen diateola, bai, zue, abenduan Disneya goaz, giratu nintzen dima berkatu. Disneya ginoazen, zu eta ni. Eta bain ekuaziotik kanpo gelitu naiz ni. Geratu zera. Exactamente. Eta eskerrak, Mallorcakoak eukizunula, esto bat, jon etorri gurekin, eta nahizunak gomidatu, eta ezagitze, baina etorri ez geldituzu gabe. Eta joango zara? Ni bai. Ah, bani. Datekin baten baldin badiate, bai, eta bestela nahi badezugo juri jongo gehazutari. Bai, eskerrik asko. Ze kontua da gainera, nik hilabete hauetan Instagram bidez, Disneyeko zonalde berriaren bideoak eta bidali dizkiet, eta ez dit inork ezer esan, eta esan zidan larun bat arratsaldean ere kuadriakoak. Egia esan, nik pixkat flipatzen hon, aizinan bidaltzen informazio pila bat Disney buruz, eta reel pila bat, eta esaten hon, neskau zertan nahi da. Baina nahi iztit inork ezer esan, eta ordan, horixe. Ni konturatu naizela, larun batean konturatu nintzela, ostegunean naizela Disneyera joango. Gorra, bizitza, Ostegunean milagroz, Parisia baldin bazoaz. Ez dut ostirago izan. Seguro Parisera zoazte zer? Ez dakit. Baina, kontzertua bintzat bai, no? Kontzertua da larun bat gauen eta sarrerak erosita daude. Bueno, zeo ziurtatu daukazu. Konfirmatu ezu, erosita daudela. Igual begiratu ingo barko ez bat zuen, Dudatu dena. Ai, ama. Kontzertua, zuk kontzertua duzu buruan. Baina, zure lagunek ere bai? Ez ote zaren zuiritxiko area BTS ikustera guaz eta bapatean Aznaburren revival bada. Ez. Bueno, ez da, Aznabur... Hilda dago, ez? Hori da, ez? Hora revival bat, osea, baina zalantza egin dut. Ez, hau da. Espaldilda. Bidaia honen... Elburua kontzertua. Elburua kontzertua zen. Eta ze kontzertu da? Oida, igual desberdina. Ez dituzu ezagutuko. Bueno, jo barkatu eski super alternatiboa gara. Vale, Ja, Kate Boyle eta Tyler Hilton. Mitiko. Bai, egon nahi hortan. Ez ditu ezagutzen ez da Googleek. Bori. Hasi idazten Kate Boyle eta... Tyler Hilton, arpegia gaina ezaguna. Niri Tyler Hilton bai egiten zaite ezaguna, baina ezak izin den. Paris Hiltonen antzodoro. Ni jarri etola sonatzen duen bezala. Kate Boyle eta Tyler Hilton. Nola? Boegele. Hombre, ya, estamos. Uikoitzarekin, Uberekin. Kate Boegele. Kate Boegele and Tyler Hilton. Buffalo Life, aleluya. Begira. A ver. Zer dau? Oin iragarkiak eta zerako zaizkizu. Well, I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Gazate samarra okate, Yuri. Ez, zertarako? Pixket borroka sortzeko men. Zertarako? Aleluyaren bertsioak egitea igual konstituzioan rebisatu beharko litzatekeia. Zergatik? Aleluyaren bertsioak egitea da zure emaztearen urte betetzean Kenny G saxofonista lore batzuen gainean saxoa jotzen kontratatzen zela. Zergatik jarri behar dizkiozu mugak jeteari nego. Nik ere uste, Jeff Buckleyren bertsioarekin Aleluyaren bertsioak horrekin bukatu zirela. Vale. Aleluya da esrek. Vale, bueno, bezerrez. Bueno, jarraitu zueki izkadan nik begiratu behar ditu dala, ea sarrerak badauzkadan edo zauzkadan. Ni konfirmatzen nintzen Jeff Buckley hilda dago lezten. Bai. Bera bai. The beauty and the moonlight overthrew you, but you tied you to a kitchen chair. Zego Yuri sarrera daitugu. Bai, urriaren 9 erositakoak, eske noski, denbora asko pasatu da. Eta zerkera mantzaitu eona, alegia kuadrian elkar banatzen duzue Kate Boyle eta Tyler Hiltonen inguruko pasioa, norbaitek maite du eta engainatu zaituzte, zuk maite dituzu eta engainatu dituzu. Dena kontatu behar dugu. Bere, mesedez. Barkatu, bigarren kafean zerbait egiten badugu da, dena kontatu. Bueno, bi abeslari hauek ateratzen ziren telesail batean. Claro. Telesailak izena du One Tree Hill. Eta orduan, aurpegia horregatik jartzen diozu. Telesail hori da 2004koa edo horrelako, 2004an hasi zen edo horrelako zerbait. One Tree Hill. Kontua da, gure lagun taldean bereziki bi pertsona bagaudela telesail horren oso zaleak izan garenak. Eta, bueno,
telesaia duela urte asko amaitu zen, baina guretzat, gure nerabezaroko telesaia izan zen, eta horrek asko markatzen zaitu. Eta telesail horretan, denboraldi askotan agertzen den gai zentral bat musika da, ze gauza asko gertatzen dira, gaztetxe moduko batean, eta bertan abeslari asko agertzen dira, eta bi hauek dira bertan agertzen diren abeslarietako batzuk. Eta orain egin dute beraiek bira bat, telesail horretan abesten zituzten abestietatik abiatuta, telesail horren revival bat bezala eta nola. Gu oso zaleak garen, hortik abiatu da ideia. Gustatzen zait. Zoragarri dut, ez? Frikada gustatzen zaizkit. Baina Disneyera ez no. Gaina, eskenik ez dagoet dola kriston energia Disneyekiko, alegia. Guazen area eta... Zainik uste duzu, pasako duela egun txarrago bat joaten garenean, hau da, Malenek nik 3 hilabetez esan diot neskato horri Disneyera gozela eta ez gara joango, edo nik. Zuk. Malen Parisera iritsiko da eta ez da goatuko agian nik esan dio dela Disneyera goazela. Ez da inbeste goatuko. Eta han bertan, askotan, askotan egia da, han bertan ere hobeto pasatzen dugula helduek. Pentsatu dut, han badago, Champs-Élysées, badago denda bat Disneyen, eta eramango dudala dendara eta esango diot, hau da Disney. Aiko txaua, ez. Aber gogoratzen den, eta bestela ez badago batzen, aurren eskubideak defendaritzagun. Goiuri hartu umea eta juntzu Disneya. Eta listo. Biak batea. Baina noiz, tipa honek ostegunan ezin badukun? Ostegunan ezin dutun, larun batean kontzertua daukat? Larun batean zerrutan da kontzertua. A ver. Berandu baldin bada. Goiz beharko duz, Aleluyaren 7 minutuko versionekin kontzertua azten badute. A ver, nahikoa da, bale? Naiz sartzen zure... Txua, maitia, baino, azte bete zukin sartu gabe. Ai, egea da. Falta motatzen un. Bale. Kontuan hartu ez dagoela oso gertu Disney Paristik, Bueno, nahikoa da. Hau, nire historia eta kontatuko dizut. Lortzen dudan Parisera iristea hori izango dela lehenengo... Erronka nagusia. Noa Gaztainago Jarbide, zure maite duta falta zaigu. Nik esan ez neukan ezer pentsatuta. Ze pinchada, de repente, egin duguna. Hemen oso maite dut txukuna egon dira, kretxendo bat, Goiurirenak... Neon pentsatzen, nire azkena ez. Goiurirenak goia jodu eta bapatean iritsi da noa eta egin du... Ordena gaizkin dugu. Ustutze bat ikaragarria, Osa, nik egia esan, ez dugu ezer pentsatuta. Bueno, uste notatu dela. Baina, beaz, egia esan, izango lehenengo maite dute zaikartzetena. Dala, oain dela ordu erdi kontatu nahi zen gauza bat. Egon naiz tefega garratzen aste burun. Eta kontatu naiz gaizki grabatu betela. Eta orduan, ez du ezertako balio, grabatu denak. Zer? Oantzi bertan. Zer? Oantzi bertan kontatu naiz. Behin. Hauka, negar gure bat. Imanol González Gurrutxagak badaki hau? Ez, nire erro izan nahi gauza bat. Baina. Baina zer egin duzu gaizki? Zure ikusentzunezko alorreko tutorea bera da, eta disgustoa oraindik ez dizu transmititu. Ez dauka bueltarik. Disgustoa beak. Disgustoa ni haukatena. Eta beak. Ni haukatena. Ze gainea, izan da gauza bat, ados jarri bar genuen lauak, familiko lauak, neraneak kanpon dago. Eta gutxitan egotegea lauak, bideoidegi bat zan, eta gutxitan koinziditze dugu justo lauak egoteko. Eta justo gaina atzo eguraldi superro naitezun, dena perfektua zan, bazkari auki genuen, superrondo gatu zan dena, eta bain kontuatu naiz gauza bat gaizki grabatuetela, eta orduan beste berriz grabatu barko etela. Orduan, klaro, niranea egitzei ez zer gustatzen gaina kamara, orduan atzo esan nire, mesedez, pixkat jarri formal, grabatengo ez dutela. Bere formaltzan beha hoen botata, gero hau dokumentaren agertuko, bai, berdin du. Hoen berriz eramalko dut berriz grabatu bar deula. Eta, ezer, TFG generalena izai pixkat, bi haueko lortuko jaten. Aldeu teknikoki jakin zer gertatu dena? Ez da. Zer da gauza hori gaizki grabatu dana? Ez, nire arazo bat. Ez eman buelta gaixoa nahiko agobio. Ez que bantxe bertan super gaizki, igual nago pentsatzen iraien entregatuko dizela, baina, hori ja beste kontu batzuk. Baina, pasako zait. Ai, ama. Eta Goiuri pentsatzen, bizan gertadak izurin gauzarik okerrena dela Parisen Eurodisneyrako trampa egin dizutela zure lagunek. Baina gauzak errauka badaude.
Bai, badaude. Adibidez, ze preziotan dauden orain. Sarrerak oso garesti daude. Eta bidaia Eta baita ere. Kontua da trena ere, egaldi bat hartuko dut eta. Bizikletan merkegoa izango azta. Bai, bizikletan merkegoa izango da. Ze ondo dena, ze ondo, ze ilusioa. Baina Olivia Dinek Man I Needen live honekin goiuriren pozak altxa ditu. Wonderful. Zentzuleok triste bazaudete pentsatu goiuri ezei zarandiak hilabeteak daramatzala Parisen Eurodisneyra joango zela pentsatuz, eta ez dela joango. Ze txiste hau egitea noaren gaitzarekin gehiago iruditzen zait, kotxe haua triste dago. Seguro, konpondu dezakegula. Kroketa batekin konpondu. Okerrena unitzela Xabikin grabatzea eta bera ondo grabatu denon. Eta ni Xabiri izan nion, Xabi, mesedez, beratu dena ondo, dena desmontatu baino lehenago, ni Xabiri ez demenga guatzen dena ondo behatzea. Eta nik auto zei ez nunin, behidatu. Ez nuen behidatu, eta gaur behidatu dut. Puntanez. Nik orain bazpare begiratungo, Nik Imanoekin behidatu nun, ondo entzute zan, ikusi zan, kamaratik audio eta guzti entzuten nun, baina, bazpare... Ikusentzunezko gatazka txikia dauzkate bigarren kafeko kiderik gaztenak zer egingo diegu goizeko 10:50 minutu eta aizue, guke aurrera egiteko bidean Xabi Arrieta lanean jarriko dugu, zorionez kamararik gabe, beraz gauzak ondo aterako direla ziurta dizazuek egu entzuleok. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zuetako zenbatek ikusi duzue Simpsondarren telesaiako denboraldi bat, edo bintzat atal bat? Nik asko. Nik asko. Nik ere. Bai, asko. Bai. Eta atal horietatik momentu edo unerik hola gogokoena? Buah, hori ezin ezu galdera hori egin. Hemen... Une asko daude gustatzen zizkidan. Bueno, bat aukeratu? Nik badakit bat. Bale, bota. Homeren txilatzen denekoa. Zer? Homeren txilatu egiten da. Azoka batean, janari minarekin, pikantearekin. Eta azten da hor pixkate... aluzinazioak egiten da flipatzen eta zait bat ere gustatzen hori asko gustatzen zait. Eta bestea zentral nuklearrean liaderen bat sortzen duen horietakoren bat, baino gehiago dira ez. Nik argiago dauzkat gustatzen ez zaizkidanak. Bai. Gutxi godialako. Gutxi godia. Claro, gustatzen zaizkidanak asko dira eta ez zaizkidanak gutxiago dira, baina oso identifikatuta dauzkat. Adibidez atal hori ez zaitu gustatzen. Baina bero, gustoko ditudanak. Eusen zait Ralph platanoa jartzen autobus erdian eta esaten korre platano korre besteak ari denean egiten. Niri asko gustatzen zait, batean Homerrek erakusten duenean, Simpsondarrak ikusi agian gure entzulen artean badago jendea ikusi iztuna, ez? Familia bat da, abia puntua eta familia horretan aita da Homer eta berez da, nahiko... tontoa, ez? Inutila, eta ez da oso argia, eta ez da oso azkarra. Niri gustatzen zait, badaudela telesailean, une batzuk, batean, Homerrek erakusten duela, inteligentzia minimo bat. Inteligentzia uste duguna, baina azkarragoa dela, eta ja bihurtzen da pixkat txiste dezela, eta badago momentu bat, ari direla, beraien ganbara txukuntzen, eta ateratzen du Martxek, antxe maleta batetik, kamiseta bat, Jomeini aiatolarena, eta esaten dio Martxek Homerri, baina hau zertarako nahi dugu. Eta batean Homer hasten daizketan Iraneko aiatola desberdinen inguruan, batean da superazkarra, eta daki pila bat geopolitikaz Homerrek. Horrelako uneek segulako grazia egiten didatea ze, batean pertsonaia bihurtzen da beste pertsonai bat bezala. Ez dakit asko une asko daude. Kapitulo bat ez, Homerrek suposatzen da tontoa dela badaukalako arkatz bat sartuta garunean, eta hori kentzen duen momentua mapatean izugarrizko inteligentzia dauka edo. Natxoak jaten espazioan, eta horrela. Nik ere hola baten bat aipatzeko pelikula aipatuko nuke.
Ze Simpsondarrek badaukat pelikula bat, eta nik ez dakit, nik beti gogoan dakat, pelikula ikuste duten bakoitzen, osea, eozein momentutan ikusi zaketela, beti, ikeragarri ondo pasakoetela, bai ikusten. Pelikula horrekin daukat oroitzapen bat, dela zinera joan nintzela, pelikula atera zutenean, Hurbil merkatal zentrora, eta nire bizitzan lehenengo aldiz, pertsona bati, mugikor batean pertsona batek dei bat jaso zuen zineman. Eta gogoan dut, ordura arte ez zitzaidela inoiz pasa, eta gainera nire etxean erakutsi zidatela mugikorrak itzali egin bertzela zinera sartzerakoan, eta orden asko harritu nintzen nik egun hortan, norbaitek mugikorra itzali gabe zuelako. Bai, Anekdota randoma. Goiurik pixka bat aipatu, Simpsondarrak animaziozko komedia serie estatu batuar bat da, Matt Groeningek sortu zuen, eta hor, nire kredituak denoi egin dizkigun memoria une horiek gogorazteko. Satira bat da ez, Ameriketako estatu batuetako egoera edo gizartean satira bat, Springfield izeneko fikziozko herri baten sortuana, bizi anekdota guztiek Springfielden gertatzen dira, herri hori benetan ez da existitzen, estatu batuetan, norbaitek Google Maps edo begiratzen badu, ez dago herri hori, eta duela 35 urte baino gehiago, apirilaren 19an, atal hau aurreko asterako preparatuan nuen, baina, bi aste beran dugu Simpsondarrak gogoratzea ez datorkigu gaizki. Simpsondarren lehen atala eman zen orain dela 35 urte. Ja, pixka urruti, gaztetxoentzako urruti geratzen da. Amerikako familia ospetxutako kide, haien lagunak, ezagunak, bizilagunak, auzokoak, gainontzeko pertsona guztiak, imaginario kolektiboan parte bihurtu arte. Gaur egun edozein anekdota daukagula, edo hor badaude interneten eta sare sozialetan hainbat meme, beti Homer, Bart, horrelako pertsonaiak azaltzen direnak. Hain zuzen, 30. urteurrena dela eta Simpsondarren nazioarteko eguna inauguratuzten 2017an. Urtero, esan deten bezala, apirilean 19 ospatzen dela. Eta horretaz gain, mundu mailako egun hau, eragin handiko telesai baten ibilbidean aitortza bat bezala ezagutzen da, aitortza bat egitekotan sortu zen, eta errekorrak hautsi ditu. Hor, errekor ginez, Simpsondarrekin lotuta, eta Ameriketako estatu batako gizartean, eta oroar, gizartean satira horiek karri duen, eta horren inguruan, hainbat kritika edo egin dira azken urteotan, edo bintzat, telesaia emititzen edo jarraitzen da unean. Eta bain, ikusiet anekdotak edo serian une oberenak gogoratzen dituzela, ekarri test bat, edo galdetegi bat, 7 galderak ez da oso zaila, ena ez komplikatu, baina ez da, galdera bat ez da nola izena duen pertsonaia nagusienak. Ez da hain erraza ez dara. Pixka bat, debatea sortzeko galderak dira. Vale. Galdera zehatzak dira, baina ez dago galdera irekirik, azterketan puntuak bai ematen dizkizunak. Baina pixka bat pentsatu beharrekoak. Edo logika erabili beharrekoak. Venga. A ver. Membrilloa jetxuko, noak ez irakurtzeko. Ikusten nuen, nola? Trampa ingabe. Venga, ba, lehenengoa. Lehenengo galdera da. Ez da test, Da, galdera zehatza. Bai. Simpsondarren eguna izendatzea edo sortzea change.org bidez bidetako sinadura bilketa batez lortu zan. Egia, gezurra. Egia. Nik uste. Egia. Inigo? Inigo kontrara emango du. Gezurra esango dit, pixkat. Jolasa sortzea di bestela. Inigo faiatu du. Epa. Pentsatzen honen esan bertzuna Inigo kasmatu du. Ja, nik ere uste nuen, zenberki ateratzen den batzutan kontra eramateaz. Gezurra duri, baina horrelako bide batez ere egin daiteke saio bat, change.org-en sinadura bilketa, eta hortik aurrera, gaur egun dagoen programarik, telesaik oberentako bat sortu. Zebana. Bigarren galdera. Venga. Simpsondarren pertsonaiek lauatz dituzte. Hau da, behiatzen baituzte. Vale. Nik ez dekien, fijatu barzea. Baina izin ez fijatu ez. Ez erekiten? Bai. Goiur dituzte, iru eta lodia. Vale, oso ondo. Baina zein da galdera. Boitxo, Ez diegu. Antxirare hau gezu, Ikusten un galdera zala, lauatz dituzte egia do gezurra. Hala da. Daude, bi pertsonaia beti
bost atzekin agertzen dianak. Bat da... Mr. Barnes? Barnes izan daiteke. Ez. Ez da. Bat da, eta egia da, orain etorri zait burura. Jainkoa. Jainkoa agertzen denean, jainkoak beti bost dauzka. Baina bi dira, jainkoaz gain. Dago beste norbait? Bai. Oh my goodness. Ni bilaketan egiten nuena, bi azaltzen zezkien. Eta ez da oso urrutikoa. Jainkoaren ez da oso urrutikoa. San Pedro. Ez. Deabrua. Ez. Oh. Ez dakit. Apaiza. Oh. Bai, deiarik ere ez. Ez da jaingotik Ez da jaingotik urruti. Jaingotik urruti. Aingerua. Net ez da, ez da? Ui. Goiuri pentsatzen ari da. Pentsatzen ari da, ez da? Bilatzen ari da, ez da pentsatzen ari. Pentsatzen ari da. Jainkoa bakarrik agertzen da. Nik ere bilaketa egin eta jainkoa bakarrik atera zain. Ba, jainkoa akarri da, entzuleok. Goiurik asmatu du. Zorionak goiuri. Entzuleok segituan jarraituko dugu gai honekin, baina azken ordukoaren bila egin bar dugu saltotxoa gure estudioetara, Bilboko estudioetara hain zuzen, antxe dugulako Itxaso Leon Kareaga azken ordua gurera ekartzeko, beraz uste dute ara bidaia egiteko moduan bagarela segituan, hemen dauzkat Simpsontarrak sonatzen leku guztietatik, baina orain bai, Itxaso Leon, egunon. Kaixo, egunon, kontatu behar dugu Jose Miguel Etxeberria Naparraren familiak eta Euskal Herriko giza eskubideen behatokiak eskaera bat egingo dutela berriro Naparra terrorismoaren biktima gisa onar dezaten. Bere kasua, familiaren jarrera errespetatu gabe Gasteizko oroimenezko zentroko erakusketan sartu zuten. Behatokiak eta familiak iragarri dute espedientea berriro eratuko dutela eta beste eskaera bat egingo dutela terrorismoaren biktima gisa onartua izan dadin, terrorismoaren biktimak aitortu eta osorik babesteko 29/2011 estatuko legearen esparruan. Aldi berean Nazio Batuen nahitaezko desagertzei buruzko lantaldera jo dute, kasu honetan emandako aurrerapen urrien berri emateko eta bi eskaera egiteko. Batetik terrorismoaren biktima gisa onartua izan dadila, memoriaren duintasunaren, justiziaren eta egiaren printzipioetan oinarritua, botere publikoek biktimaren erreparazio osoa bilatzera bultzatzen duena eta bestetik Espainiako eta Frantziako gobernuei eskadia zaiela beren instantzietan modu aktiboan laguntzeko eta lan egiteko kasua argitzeko. Giza eskubidei buruz nazioarteko itunei jarraituz, gobernu bien lanaren helburu nagusia Jose Miguel Etxeberria Albarezen gorpuzkiak berreskuratzea eta hauek seniden esku uztea izanik. Eskaera hoiek Naparraren kasua familiaren jarrera errespetatu gabe, esan dugu Gasteizko terrorismoaren biktimen oroimenezko zentroan sartu ondoren etorri direla, bertan ikus daiteken ausencias presentes desaparecidos por terrorismo en España izeneko erakusketan hain zuzen, eta erakusketa horretan Etxeberriaren desagerpenaren eta heriotzaren egiletza eta esleitzen saiatzen ari dira, naiz eta baiketa Batallon Basko Espainol Espainiako zerbitzu sekretuek 3 aldiz gain hartu zuten. Familiak eta giza eskubideen behatokiak joan den ostiralean ere salatu zuten publikoki kasu hau eta astelehen honetan berriro kritikatu dute eskandalutzat dutena. Hala, adierazi dute denak ez duela balio terrorismoaren biktimen oroimenezko zentroak kontakizun bakarra ezartzeko egiten duen borrokaren izenean. Gertakari hoien aurrean, giza eskubideen behatokiak eta Etxeberria familiak berriro eskatuko dute terrorismoaren biktima gisa onartua izan dadila ekainaren 11an desagertu zenetik 46 urte bete eta hilabete pasatxora. Hori batetik eta bestetik esango dugu ere 8 enpresa aurkeztu direla Osakidetzaren Tolosako ospitale publiko berriaren proiektua idazteko lizitaziora. Aurreikuspenen arabera kontratua ekainean formalizatuko da eta une horretatik aurrera hasiko da eraikuntza proiektua idazten Lakuako Osasun Sailak jakinarazi duenez. Asistentzia eredua eta etorkizuneko zentroaren zerbitzuak definitzen dituen ospitalearen plan funtzionala onartu ondoren eginda aurrera pauso hori, Osasun Sailak eta Osakidetzak 107,6 milioi euro inbertituko dituzte azpiegitura horretan eta aurreikuspenen arabera eraikuntza lanak 2028 urtearen erdialdean hasi eta 2031an amaituko dira. Jarraituko dugu beranduago ere honen xehetasun gehiago ematen, albiste gehiagorekin ere itzuliko gara, baina 12tatik aurrera izango da. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu eta Simpson giroan jarraituko du hementxe bigarren kafean.
Baina bai, telesaiaren itxiera bada ere, guk oraindik ez dugu amaitu, ze Xabi Arrietak galdera gehiago dozka guretzako. Bai, pare bat. Galdera gehiago gelditzen dira hor, pixka bat erreflexio egiteko, eta hirugarrenakin jungo gea. Matt Groeningen, telesaia sortu denak, Springfield izeneko toki baten kokatu zuen telesaia, bera herri horretakoa delako. Men pixka bat atento malmazate. Gezurra. Galdera honen erantzuna jakin behar dezute. Guzurra. Gezurra da. Bai, hasian nahi gabe esan dut. Herri hau ez dela gaur egungo herri bat. Bueno, alare, uste dut badaudela Springfield izenarekin herriak, baino ez dira Springfield. Hor dago trukoa, estatu batuetan izen hori duten dozenaka udalerri edo herri daude. Eta ez da herri zehaz bat. Da, herri horien juntaketa bat bezala izango balitz bezala. Baina bera ez da Springfield izeneko batean jaio. Leno bai ez dut gaur pixkat hilikara bizirik dikotomia honetan nabiela, Matt Groeningen bizirik dagoela, baina baruen jakin mina, bere adina nolabait kokatzeko, ze urte asko dira, sortu zutela, eta 72 urte ditu. Ez da hainbeste urtetan arrakastarekin ibili den telesail honentzako. Nahiko itxuros ikusten zaio, 72 urtekin, nola nahiko beti gazte. Xabi, galdera gehiago, venga. Simpsondarrek... Arrakasa motua, venga! Guinness errekor bat dute. Bai? Da, historiako izar gonbidatu gehien dituen telebistako show bat izateana. Nik bai ez esango. Nik ere egia esango. Baina ez da zurra. Ez du bukatu. Hemen zifra bat esan barzizte, gutxi gara bera zenbat gertuena galditzen dara, irazio. Vale. Bost, erantzun. Zenbat, badakizu zenbat denboraldi izan dituen? 83. Pasai naiz pia bat. Ez? 257. Nik esan behar nuen 500 eta piko. Zer ez. June? 30 denboralditan? Banaka joango naiz. Nik 200. 200? Beste jartzen bai duzio. 727. 727. 323. Eneko? Nik 500 eta 427. Nik 475. 600 esan duzu? 400. Nik 727. 500 piko nire. De bos. Mama! Bozingo! 600 baino gehiago dira. 700 gertuko dago. Wow. Neko motz geratu zea. Goiurik 80. Garaipen hau, elkarbanatu nahi Enekorekin, zeberak gora jotzen hasi horretan, animatu nau are gorago botatzera. Beraz, Eneko sari ardibana. Simpsonen sortzaia ez altzen agertu Epstein paperetan, galdetzen dute hemendik. Esango nuke nik hau enekin, ba. Badagoela, horrelako zerbait badagoela. Baina, bai, ez dakit. Eske, bapatean Epstein gaiari buruz hitz egiteari utzi zion gizarte honek hormuzgo itxiera eta irango erasoak eta bestelakoak zirela, baina bai agertzen omen da, bai agertzen da Epsteinen paperetan. Beste gauza bada, Epsteinen paperak ikertu ere marko ziliratekela eta jakin eta baina bai, jende asko agertzen da hor, eta izen horien artean badago Matt Groeningen antza denez, Espainiar politikari desente ere bai, beraz, bueno, pues, hortxe datua bai, indiok ere galdetu dugu eta ala dirudi bai. Bazken galdera zela, galdera bitxia, erantzuna nik hau ez nekien, eta da, Magik bere txupeteakin egiten duen soinua, Matt Groeningen berak grabatu zuen bere etxean. Egia, gezurra? Egia. Nik esango nuke egia dela. Nik gezurra, kontrara manda. Bestela hori Xabiri bururatu behar zitzaion, eta hori zaila da. Ni jorrez irakurtzen galdera daudenako, galdera bitxiak, eta galdera batzuei buelta mandiat. Bueno, nik ala ere egia esango dut. Nik egia esan dut. Egia, denak egia. Ez? Bai, une faiatu dut. Egia da, saiatu da Xabi egiten hor, tranfatxoa guri. Bai, errexegi harrapatu dituzu erantzunak, baina hurrengoan zaiagoa jarko ditut, ikusten hemen fan amorratuak ziatela, edo behintzat ondo pentsatzen dezutela, ez joan bezala. Eskerrik asko. Ez beti, baina tarteka bai.
Xabi Arrieta, eskerrik asko. Mi esker zuei. Peggy blows burns away. What else do I have to say? They'll never stop the city. Dira, goizeko 11:08 minutu agurtuko ditugu Xabi Arrieta, Noa Gaztainaga eta Eneko Iturbe, pakean utziko zaituztegu, eta gero, uste dut Eneko eta Imanolek etorri barko dutela, gurekin puri-purian osatzera, baina bitartean, igual, bulegonek behar duen gauza garrantzitsuenari arduraz heldi zaiokezue. Horutziko dut nik, ea asmatzen duten egia la gezurra zeinen hemen. Guaz aurrera entzuleok, aio Eneko, aio Xabit, aio Noa. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Bueno, gure Simpsondarrek jarraitzen dute nahi ez dugun tokietan ere, saiatu gara eurak alde batero hozten eta aurrera egiten. Egia zer dugu kantatuko, garai makurrak, gazteendako zer dugu kantatuko. Zesanen margolan lapurtu bat identifikatu dute Zelenski Ukrainak liderraren bunkerrean, zuzeneko transmisio batean. Zuena beste 3 margolanekin batera lapurtu zuten Italiako museo batetik. Gezurra. Bideo hori muntaia bada, jatorrizko bideoan beste kuadro bat agertzen da Zelenskiren atzean, Andri Txebotaru margolari impresionista ukrainarraren obra bat. Bat aukeratzea da, zer dugu kantatuko. Desan egunkariak Keir Starmer eta Emmanuel Macronen argazki bat argitaratu du. Muxuka agertzen dira argazkietan. Gezurra hau ere. Emmanuel Macron, Frantziako presidentea, eta Keir Starmer Erresuma Batuko lehen ministroa elkar muxukatzen agertzen diren ustezko azala muntaia da. Argazki originalean Cristiano Ronaldo eta bere neska Georgina Rodríguez agertzen dira. Bart 20 eliza erredituzte Indian eta 200 gehiago suntsitu nahi dituzte. Gezurra. WhatsAppen zabaldu den mezu batek dio Bart gauean 20 eliza erredituztela Olizaban probintzian Indian data zehaztu gabe. Indian ez dago Olizaban izeneko probintzia edo tokirik. Google Mapsen Olizaban hitzarekin egindako bilaketek ez dute emaitzarik eman, eta ustezko probintzia ere ez da agertzen Indiako gobernuaren orri ofizialeko barrutien zerrendan. Hiru adibide hauek ekarri ditugu, azken aldiko 3 bulo ekartzearren. Gezur asko kontsumitzen dugu, egia dela sinestuta. Izan ere, egunean hainbeste mezu jasotzen ditugu, zaila dela bere iztea. Gainera, behin eta berriz errepikatzen badizkigute gezurrak, oso arriskutsua bihurtzen da gezurra eta egiaren arteko jolasa. Urakitu berri, bihurtu baino lehen. Eta horixe da, hain justu, babestu online jolasaren abiapuntua. 10 galderaren bidez, gure begirada kritikoa probatzeko, eta baita gezurrak eta datu fidagarriak bereizteko gure gaitasuna zalantzan jartzeko balio du. Urtero, aritzen gara jolas hauetan, online jolas honetan, Euskadiko GGKen koordinakundeak sortzen duen jolas honetan, eta aurten ere jolastu nahi izan dugu, baina gonbidatu bat dugu gurean, galdera batzuk erantzuteko eta baita ere jolasean nahian ea esku bat botatzen digun ikusteko. Liben Arbarte gonbidatu dugu gurera alboaneko teknikaria eta koordinakundeko hezkuntza taldeko kidea. Egunon, Libe? Egunon, kaixo, guztioi. Aipatu ditugu 3 gezur, baina beste adibide hasteko ea zu ere
izan zaren horrelako gezur edo bulo hauen biktima, noizbait? Ba, nik uste dut ziurrenik baietz, bai izan naiz, beira, esan duzuen Zelenskiren lehenengo bulo hori, nire lehenengo pentsamendu izan da, bai! Orduan esan nahi dut, lehenengo reakzioi ere pixkatetena jarri behar diegu, bestela oso erraza da, gainera bulo batzuk izan daitezke divertigarriagoak, edo izan daitezke eskandalosoagoak, edo izan daitezke, bueno, benetan oso helburu makurrak dituztenak, ez? Orduan, bueno, beti mantendu behar da halako bizitasun batez gure garunetan ez erortzeko. Bizitasun hori gainera, orain, gaur egun adimen artifiziala agertu denetik, gehiago entrenatu beharrekoa da, ze geroz eta zailagoa da identifikatzea gezurra eta egia. Bai, hori egia da. Gainera, normalean gezurra ez delako gezur ebidentea, ez? Askotan nahastu egiten dira gezurrak egiekin, kontestuz kanpo ateratzen dira gauzak, edo datu bat ematen dizute, baina interpretazio okerra. Badago horrelako maltzurkeri bat, ez? Buloetan eta horregatik batzuetan zaila da, lehenengo bistadizo batetan ez bereiztea. Badaukoelako egi gezur eta kontestu kanpoko gauzekin nahasketa bat. Maltzurkeria hitza aipatu duzu eta uste dut oso hitza proposa dela, ze gezur hauen atzean askoetan badago aurre iritzi batzuk elikatzeko asmoa eta beste adibide batzuk jartzagatik aste hauetan ere ikusi ditugu horrelako gezur asko migratzaileen erregularizazioaren arira eta hortxe iritsi zaizkigu bideoak, ez dakit 100 migratzaile barku batean badatozela Andaluzia eruntz erregularizazioa dela eta beste bideo batzuk esanez pertsona honek 10 seme alaba ditu eta etorri da, bueno, gezur ugari atera dira, baina gezur horien atzean intentzionalitate bat dago eta hori da benetan arriskutsuena, ez da, Libe? Bai, hori da, azkenean horren bitartez eraman nahi gaituzte, guk ere posizio desberdinak hartzera, gainera inongo pentsamenduri gabe, azkenean eraman nahi gaituzte, pentsatu gabe erabaki edo iritziak izatera, ez? Eta horregatik garrantzitsua da ere gu norberak bere buruari galdetzea ea zer nahi duen, ea benetan pentsatzeko askatasun hori ere galdu nahi dugun, ez da? Aurten beste behin aipatu dugu, jolas baten bidez edo jolas baten aitzakipean elkartu garela eta gonbidatu zeitugula, ze jolastu online jolasaren bildumak edizio berri bat dauka eta hain justu aipatzen ari garen guzti hau landuko da jolas honen bitartez, babestu online jolasaren bitartez balio duela, eta oraingo honetan ere animatu zarete jolasa erdigunean jarrita gai hau lantzera, baino jolasa baino askoz gehiago da, ezta? Bai, bueno, beti horretan ez nuke izango maltzurra garenik, baizik eta, estrategia erabiltzen ari garela, ez? Nori ez zaio gustatzen jolastea, eta, kasu honetan jolasa bidea da, buruari pixkat pizgarri izateko eta norberak bere burua frogan jartzeko, taldean ere egiteko, baina batez ere eduki agian sorpresa sortu aldiguten eduki batzuk sartzeko eta batez ere guk gobernuz kanpoko erakunde eta giza eskubideen zinemaldiaren arira horri lotutako edukiak sartu nahi ditugu, ezta? Urtero gai desberdin bat hartzen duzu izpide, jolastu izan dugu aldaketa klimatikoari buruzko galderekin, jolastu izan dugu berdintasuna eta feminismoaren inguruko galderekin, aurtengoak esan bezala, gezurrak eta aurreiritziak ditu izpide, badakigu, edozeinak jolas dezakeela, online jolasa dela esan dugun bezala, oraintxe esteka jarriko dugu eta guk ere jolasteko aukera izango dugu, baina galdetu nahi nizuke, Libe, hau ez da gaztetxoentzat soilik pentsatutako jolas bat, baina egia dela bereziki ikastetxeetan, erraminta gisa ere erabili izan dutela aurreko edizioetan.
Bai, hain zuzen, bueno, jolasa orain jolasten dutenek parte hartu ahal izango dute zozketa batetan, ez da? Baina egin ditugun jolas guztiak, aipatu dituzuen aurretik egindako jolas horiek guztiak, gobernuz kanpoko erakundeen koordinakundeak dugun eraldagune portalean jarrita daude, eskuragarri, batez ere, bueno, denek jolastu ahal izateko, baina eraldagune ikastetxeei bereziki zuzendutako espazio bat da. Beraz, bertan, eraldaketako hezkuntzako material pila ditugu eta horien artean jolas horiek guztiak. Ze ona, bueno, Inigo, June, egingo dugu saiakera erantzun ditu galdera batzuk, begira, nik hementxe jarriko dut, elkarbanatuko dut webgunea, eta saiatuko gara, galdera batzuk asmatzen. Nik uste dut, gai izango garela. Aurreko urteetan, nahiko ondo moldatu gara, badakit, horranka sartu genuela, Kaixo, galdu zaituztet? Bai, hementxe gara, hasi. Hementxe agertzen da jolasa, bestu esan bezala, hori da izena aurtengoa, eta zuk zenbateraino bere izan dituzu datuak eta aurre iritziak, eta hasi egingo gara. Hizkuntza aukeratu, euskara da, zarituko gara, bigarren kafe izena jarriko diogu ona gure erabiltzaileari. Prest altzaude, noski baietz. Lehenengo galdera. Aukera hauetako zeinek deskribatzen du hobekien bulo bat zer den, entzun ondo. A. Informazio erabat faltsua zerotik asmatua. B. Benetakoa izan daiteken informazioa, baina testu ingurutik aterata dagoena, manipulatua edo modu engainagarrian interpretatua. Sareetan dabilen irudi divertigarri edo gehiagizko. Epa, negabe eman diot. Ai, ama. Eman egin diot. Eta hor, gezitxuan gora ezin duzu, Juan? Hortxe, bai. Hori da, hirugarren aukera zen sareetan dabilen irudi divertigarria edo gehiagizkoa, naiz eta egiazko izan, edo laugarren aukera, pertsonalki gustuko ez duzun albistea, naiz eta egia izan. Zein uste duzu? Bigarrena. Benetako izan daiteken informazio, baina testu ingurutik aterata, manipulatuta, edo modu engainagarrian interpretatua. Ea, ba? Eromena, bigarren kafea, hasiera ezin hobea. Bulo batek ez du erabat faltsua izan behar, zati errealak edo benetako irudiak izan ditzake. Hemen omen bihurtzen duena zera da, engainatzeko, nahasteko edo informazio okerra emateko erabiltzen dela. Horren barruan sartzen dira testu ingurutik ateratako irudiak, manipulatuak, adimen artifizialak sortuak edo modu faltsuan interpretatuak. Orain, bulo bat zer den dakizunez, identifikatzeko gai izango altza. Saiatuko gara, ba? Zer dute komunean esaldi hauek? Diktadura klimatikoa, delitu uholdea eta etorkin oldea. Eta lau aukera ditugu, ez? Zer duten komunean kontzeptu hauek galderari erantzuteko. Lehenengoa, datu objektiboak zehatz-mehatz deskribatzen dituztela. Bigarrena, informazio hizkeran ohikoak diren adierazpen neutralak direla. Hirugarrena, hizkuntza emozionala eta simplifikatzailea erabiltzen dutela zure pertzepzioan eragiteko. Edo laugarrena, gertaerak islatzen dituzte, erreakziorik sortzeko asmorik gabe. Hirugarrena, zalantzarik gabe, bai. Hizkuntza emozionala eta simplifikatzailea erabiltzen dutela. Ea, segi horrela, zu bai artista. Komunikabide sentsazionalista eta mugimendu populista askok erabiltzen dituzten adierazpen mota horiek errealitate konplexuak simplifikatu egin dituzte. Kausa asko dituzten egoerak ideia azkar eta ulerterraz batera murrizten dituzte. Oldea edo inbasioa bezala hitzek emozio azkarrak pizten dituzte, beldurra, urgentzia, haserrea, eta ondorioz errazagoa da erreakzionatzea albistea egiazkoa den aztertu gabe. Egia da, hau dela gure garaitako beste gaitzetako bat. Erabiltzen ditugula kontzeptu asko, edukiz ustu egiten ditugula, eta diskurtso utxalak sortzen ditugula. Azkeneko galdera erantzungo dugu. Film hauetako zein ez da demokraziaren defentsari, memoria historikoari edo eskubide zibilen aldeko borrokari buruzkoak. Eta dauzkagu, hainbat pelikula. Sufragistak, bai ez, lantzen ditu eskubide zibilak. Inside Out, haunek emozioak lantzen ditu. Bueno, urrengoa, Gose jokoak, Los Juegos del Hambre. Jone, gozatzen zaizuz hori? Bai, vale. Remixera itzulera, regreso a Reims.
Beste bat, Argentina 1985. Urren, Oso garbi daukagu hori. bai, diktadore handia. Hau ere, bai. La lengua de las mariposas. Bai. Eta olatua la ola. Nik esango nuke zein ez den demokraziaren defentsari, memoria historikoari edo eskubide zibien aldeko borrokari buruzkoa. Naizta asko gustatu Inside Out. Inside Out dela esango nuke, ezta? Bai. Honek alfombra gorri usaina du eta asmatze usaina bigarren kafea. Zinema eraldaketa sozialerako tresna boteretsua da, errealitate konplexioen eta historia inspiratzaileen aurrean begiak, burua eta bihotza irekitzen dizkigu. Eta beste etorkizun posible batzuk irudikatzen laguntzen digu. Eguna animatzeko datua. Zimak ikusentzunezkoen arloko emakumeen elkarteak jakinarazi du emakumeak Espainiako zinemagintzan duen ordezkaritza 2015ko 126tik 2024ko 128ra igo dela. Joera horri jarrituz gero, laster ekitate mailak lortzea posible ikusten dute. Ba, hoxe dira, 3 galdera 10 dira bere jolasaren osotasunean, eta guk gure entzuleak animatu nahi ditugu 10 galderak erantzutera, saiatu ondo erantzuten noski, baina ez baduzue, asmatzen ez zer gertatzen, ze azalpena dago ikusi duzen bezala galdera bakoitzaren ostean, eta guk, aste honetan zehar, gure sare sozialetan jarriko dugu jolaserako esteka, jarriko dugu galderaren bat, eta parte hartzaileen artean June Inigo zer iruditzen zozketaren bat egiten badugu. Aspaldi ez dugu zozketarik egin gainera. Ba, nik uste dut egingo dugula zozketaren bat, aurreko urteetan ere egine izan dugu, eta saretuz Donostiako kontsumo eraldatzailearen sareko saltokietan erabiltzeko bonoren bat zozkatzeko aukera izango dugu. Bueno, Libe, zer iruditu zaizu, nahiko ondo moldatu gara, ez da? Bai, oso ondo moldatu zarete, beira, kazetari onak zarete eta baduzue hor ikerketarako eta pentsamendu kritikorako eta alakoetan jaioak zaretela nabaritzen da. Bueno, aipatu duzu ez, hezkuntzarako ere oso baliagarria dela hau, baina gai honekin hain justu, oso, gertutik sentitzen dugu hause eta gezurren kontua egin kontua, guk kazetari gisa, aritzen gara, honekin ere, aztertzen, saiatzen eta ikusten zer den egia eta zer den gezurra, ze gure lanari oso lotutako, gai potolo bada. Entzule, esan bezala, hause da jolasa, tu izena du aurtengo edizioak, zuen bilatzailetan bilatzen balin baduze antxe agertuko zaizue, bestela Euskadiko GGKen koordinakundeko webgunean ere hortxe esteka, eta esan bezala, gero gure sare sozialetan topatuko duzu zozketan parte hartzeko aukera. Eskerrik asko Liben Arbarte gurekin kafetxo virtual hau hartzeko tartea hartu izanagatik, eta jarraituko dugu harremanetan. Jarraituko dugu harremanetan, eskerrik asko zuei kafe atsegina izan da. Eskerrik asko. Entzuleo goizeko 11:26 minutu dira, segituan puri-purian tartea osatuko dugu, eta horretarako Neko eta Imanol ere gurekin batuko zaizkigu, baina bitartean Mikel Marquezen beste gezur horietako batekin egingo dugu aurrera. Munduko hiritarra gezurrak eta egiak badakizue dantzan jarri dituela, hementsi azaldu zizkigun, horeretarrak bigarren kafe hartu zuenean gurekin. Bai ez June, horeretarra da. Horeretarra da. Ondarra apurra, kontraesan handi bat edo iruzurra, ikuspegi motzeko ondarra apurra, bote da maitatzea norberaren lurra. Munduko hiritarra izatea omen, munduko ulerkera gorenetan goren, badakizu New Yorken Empire non dagoen, badakizu rabe bat non egin Londonen, badakizu New Yorken Empire non dagoen, da ez dakizu Barkoxe Euskal Herria den.
Mundua balitz legez zerbait orokorra, kolore bakarreko margolari obra, partikulartasuna ez alda altxorra, hemen ez duzu naita joaten zara horra, partikulartasuna ez alda altxorra, horrere hemen dela oroitzea sobra. Dena berdina balitz zuberaren kea, inork ez luke nahiko inora joatea, herri txikiek ere aiesnob maitea, ez balute mantendu identitatea, herri txikiek ere aiesnob maitea, hain gustokoa duzun dibertsitatea. Ez dugu nahi mugarik indarrezko marra, ez da klase sozialik, ez armen indarra. Ados baina orduan galdera bakarra, zuretzat ona dena molde estandarra. Ados baina orduan galdera bakarra, zure ustez guretzat zergatik da txarra. Goizego 11:00 eta guk aurrera egin behar dugu, munduko hiritarra entzuten aritu gara azken minutu hauetan, baina bagoa zine eta telesaile girora, astelena delako, hemen bigarren kafean entzuleok. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. Guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. Imanol González Gurutxaga eta Eneko Iturbe Otamendi, aizue, egunon berriro. Kaixo. Ongi etorri berriro. Puri Antarte osatu behar dugu eta hemen hainbat proposamen biltzen ari gara, edo bildu ditugu jada. Aspaldi Purian egin ez duena, goiuri, astebete. Bueno, astebete, aizu. Oso luzea egin zaigu zugabeko astebete. Bi aste pasadi, Zen, astelenen... Hori da. 13 egun. Baina Purian bat galdu dut, bakarra. Oso luzea egin zaigu. Denbora oso luzea. Asko bota zaitu falta. Bueno, Gaza bat esango dizu. Ez. Egia osan, goxatzen nahuela, pentsatzeak, inbesteko falta somatu duzuela, izan. Dudari gabe. Vale. Maripuri ez da berdin ez du gabe. Hori da. Baina, nahi baduzu, hasiko gara zurekin, edo nahi baduzu, hasiko da Eneko. Hasta dia Eneko. Inigo gauza bat kontatu arizut, bagizu, atzo pasan nintzela ni Korimatik igande arratsalde, eta pasan nintzen oso gertukoa dudan pertsona batekin. Oso gertukoa dudan pertsona batekin. Eta Koriman ea norrote zegoen, argia piztuta zeuden, eta norrote dago hemen, eta sartu ginen, eta Eneko zegoen hemen. Eta ni ez nintzen konturatu nire oso gertuko den pertsona horrek ez zuela oraindik Eneko ezagutzen. Eta atera ginenean hemendik zera esan zidan. Ara?
10 urte gaztegoa den Imanol berri bat kontratatu duzue? 10 urte gaztegoa, zemateko aldea duzu, 8? 7... Nego 29 hauzket? Zuko 21? Bai, baina orten 22 inberditut. Eta zuka orten? Ja, beteta. Betea dago, zezu gira. Txakulako grazia egin zidan iruzkinak, baina orain jari naiz konturatzen oso gertuko den pertsona honek ez duela bigarren kafea entzun, azkeneko ez tekizen bat hilabetetan. Bai, bexentetan. Eneko aspalditik dago gurean, baina tira eneko, hasi, gomendatu zure maripuria. Ados, ba, nik gaurko ekarri dut Netflixeko pelikula bat, lasai eta beldurrezkoa. Ikuste ez dute, ja, saiakera bat egiten nahi naizela, azken asteetan. Goiuriren loa ez oztopatzeko. Eskerrik asko. Eta gaur ekarri du drama pelikula bat. Pelikulak izena du Steve, eta Netflixen dago ikusgai. Eta Steve, ze kontatzen du film honek? Film hau gertatzen da adingabeen zentro batean, eta, etortzen dira telebistako, telebista kate bateko, grabazio talde bat, eta han, erreportai bat egin nahi du. Eta erreportai hori egiten duten bitartean, ezagutzen goaz pixkanaka, adingabeen zentro hortako, ikasleak edo adingabeak eta baita irakasleak. Eta, pixkanaka hori, beraiek ezagutzeko prozesu bat, baita jakiteko zergatik adingabe horiek bukatu dute zentro honetan. Eta, niri egia esan, pelikula asko gustatu zait, oso gomendagarria, eta, filmak gehien bat zentratzen da zentro honetako zuzendarian. Zuzendariak izena dula Steve. Horregatikan, pelikulak izena du Steve. Hori da. Eta, bere bizitzan oinarritzen da gehien bat. Eta, nola ari den, estres moduko bat bizitzen, zentro hau aurrera eramate horretan, ze egun horretan esaten diote zentroa itxi egingo dutela handik 6 hilabetera. Eta orduan da, nolabaiteko bere onarpen eta baita aurrera ateratze prozesu hori da ikusten da gehien bat. Please tell me you know it's not all right to be out here at breakfast time getting fully baked. Stevie Dick. This is the thing, you can't just casually call me a dick. So how you doing? I'm worried about you. All I want for you is to just speak to us. Because you're not alone, Shy. Oh, what about you, Steve? Let's talk about you. Steve, you can't do it all. Okay, all right, I'm here for you. Perhaps there's a limit. Eta, trailerrean entzun da, Shai badago beste pertsoina bat, Shai izenekoa, esango dugu hori dela, Stephen parekidea, baino ikasleen artean, ezta? Esango du berak ere, badu hola nolabite, arazo pertsonalak eta baditu, eta baita ikasleen artean gehien bat berakan zentratzen dira. Gero baita ikusten dira ikasle gehiago, eta ezagutzen da baita beraien bizitzak gehiago sakonean, baina gehien bat aztertzen ikus daitekeena da Steve eta Shai bi pertsonaia horien atzekaldea eta baita nola baita dauden era batea lotuta ere, ez dut esaten lotuta familialetik, baizik eta agian pentsamendu batzuk edo sentimendu batzuk nola egon daitezken lotuta eta baita agian pertsona batek behar dituen erantzunak besteak dituen eta besteak behar dituen erantzunak nola baite biak elkarren artean lotzen dira. Eta niri pelikula hori asko gustatu zait, horrelako gauzen gatikan, baita plano aldetikan, zerbait aipatzearen asko gustatu zait, eta baita tensio momentua askotan, mugimendu, kamararen mugimenduarekin ere asko adierazi da, eta niri benetan asko gustatu zaidan pelikula bada, gero baita musikaldetikan aipatzearen banda musika gehiengoa drum and bass musika dela, eta hori, aipatu behar nuen guztia. Hauxe, enekoren proposamena, Steve eta Steve ikusgai dago, orentxe esan du, Netflixen hori da. Ikusi dut orentxe trailerran ere Netflix, baina buruak ez du prozesatu. This is the thing, you can't just casually call me a dick. Nik badaukat proposamen bat, Goiuriri gustatuko zaiona. Ui?
Bota ba. Bai, esan dezakegu oso Agatha Christie usaina duen telesail batetaz. Ari naizela. Sheila, strangled, occupation, performance artist. Occupation, murder victim. Scotland Yard had been ordered. Scotland Yard hemen erdian, 30ko hamarka da, Erresuma Batua, gaztelu batera elkartu dira, munduko surrealismoaren artista nagusiak. Eta bertan, nolabait batzuk ezagunago egiten zaizkigunak eta besteak norberaren ezagutzaren araberakoak, baina agertuko dira Salvador Dalí, Iñaki Mur aktore katalanak gorpuztua, agertuko da René Magritte, margolaria, Pierre Gervaux, ez da Gervais hori nola oskatu behar den guapisimo batek ordezkatuta, garaiko jantziak, ikaragarrizko kulturaren nolabait ardatze diren pertsonaiak, agertzen da Lee Miller, Florence Hallek nolabait gorpuzten duen fotokazetari eta gerra korresponsal britaniarra, gainera hemen nolaiteko loturat egingo dut, badago Kate Winsletek protagonizatzen duen Lee Millerren inguruko pelikula bat, 2022 inguruko izango da, Lee izena du, eta nolabait, 30ko hamarkadan oso mugarri izan zen emakumezko argazkilari, kazetari, gerra korresponsal honen inguruko pelikula bat ere badago, baina nik itzuli nahi nuke, telesail ontara. Esto no es un misterioso asesinato, gaztelerazko izenburuarekin nolabait agertzen da filmin plataforman ikusgai, This is not a murder mystery, izango litzateke nolabait, berezko edo jatorrizko izena. Eta hemen pertsonaien indarra esan da bezala Gala Dalí ere badago, eta nolabait aukera ematen dizu ulertzeko Salvador Dalíren obraren atzean ez, ondoan askotan egontzen bere emazteare artista eta sortzailea zela, eta hori nolabait historian pixkat diluituta edo lausotuta iritsi zaigula, agertzen da Max Ernst pixkat heldugoa den, pixkat dadaismotik surrealismorako artista bat, agertzen da Man Ray, bideo sortzaile estatu batuarra, garai guzti hori fikzio batean edo josi egiten dute. Agertzen dira bi detektibe garai hortakoak, Donna Vania eta Steven Tompkinsonek nolabait gorpuzten dituztenak, eta hasten da abia puntu den lehenengo hilketa. Lehenengo atalean, hilketa bat gertatuko da, René Magritte ohean agertzen da biktimarekin, eta hortik aurrera, hasten da nolabait, osatzen ikerketa, hasten dira sortzen zalantzak, bata besteari leporatzen has daitezke gertaturikoa, baina kontua da, biktima gehiago ere agertzen joango direla. Oso telesaile interesgarria, batez ere baduelako hori egiazkotasunetik, gogoan izan behar da, esaterako agertzen dela hor Sheila Lesh, nolabait, surrealismoak garai haietan izan zuen mugarri nagusietakoa 1926ko Londongo erakusketa izan zen, eta bertan, Sheila Lesh agertu zen olako performance surrealista magiko bat egiten. Nik hau jakin dut Sheila Leshen pertsonaia telesail honetan dagoelako, enuen guztionen berri. Telesaiak ematen dizua hitzakia pertsonaia bakoitzetik tirakasteko eta jakiteko artearen historiako obrek badaukaten olabaiteko paralelismoa gertatzen ari den heriotza bakoitzarekin, heriotzak ere artelan dira, eta benetan oso giro aipatuta Agatha Christie, baina era berean badago pixkat humoretik, badago pixkat satiratik, badago artisten autokritikatik ere, eta benetan oso gomendagarria. Biden moraldi dira, 6 atal guztira, This is not a murder mystery, eto esan da bezala, filminen esto no es un misterioso asesinato, pertsonaia erabat karikatureskoak, erabat mugara eramandako interpretazio eta nolabait jaskera eta interpretazio lan horiek, oso aipatzekoa, balen aipatu da bezala, ez nola Iñaki Mur aktore katalanak ordezkatzen duen Salvador Dalí bat, erabat sinesgarri, erabat bere gaztaroko egoera horretan, Gala Dalí bera aipatu dut, ez dakit, asko dira agertzen joango direnak, Georgette Magritte bera ere, benetan garaia ulertzeko moduko telesail bat, naiz eta ezten nolabait
surrealismoaren inguruko divulgazio lan bat, baina bai, ematen du pixkat garaia ulertzeko eta garaia hartako pertsonai, sortzaile, nagusien arteko elkar harremanak nolakoak ziren, eta bai, oso telesail interesgarria, pixka bat hau dena, burgesiaren edo aristokraziaren hobeto esan da, Ingalaterrako aristokrazia 30. hamarkadako horren arira, bigarren mundu gerra gertatu gabe, eta Lee Millerrek badauka gazteluan, barkatu baina Hitler entrevistatu behar dut datorren astean, eta nik hemen joan beharra daukat, ez? Bueno, giro horretan gertatzen da pixka bate telesaia, eta benetan gomendatzen dizuet, erres ikusten da, baina mami asko dauka, eta gero norberak tiraka hasi nahiko balu, ari mutur asko tiraka hasteko, esaterako aipatu dezuan Lee Millerren inguruko pelikula bat ere badagoela, Helen Kurasek zuzendua, eta 2023koa lehen aritu naiz begiratzen, hemen topatu dut, bueno, Kate Winsletek berak ordezkatzen duena, baina erabat interpretazio hori Lee Millerren garai eta estetikara eraman da, beraz, mentxe daukazue, nondik tira eta nondik gozatua. Esto no es un misterioso asesinato, Filmin plataforman, akaso beste plataformetan ere topa dezakezuen lana. Zein dorrengoa? Imanol hasiko da. Bueno, baina ez bezala. Nik gaur kontan ekarri zuet telesail bat aurreko urtean estrenatu zana, ni guantxe hasi naiz ikusten, eta urteko denboraldi bat ateratzen nahi die, hau da aurreko urtean ateratzen lehenengoa, aurten ateratzen nahi die, de hecho, apirilen estrenatzen hasi da bigarren denboraldia, eta badirudi hirugarrengo denboraldi bate konfirmatuta dagola, eta hurrengo urtea behi da beste denboraldi bat egongo dela. Orduan, esan bezala ni guain hasi naiz ikusten telesail hau, eta HBO plataforman ikusi daiteke. Eta esan bere garaien estrenatu zanen, edo behintzat publiko intzutenen, ja jende desente ezagutu nun, edo gerturatu zezkiten, esaten telesaia gustatu zaiela eta gomendatzen ziatela. Egia da pixka tarratu detela, telesaia ikustea, baino, esan barrauket, guain ikusten nahi naizela, ulertzen detela nondik datorren zaletasun hori edo gustu hori. Egia da garai baten, ez dakizuek gogoratuko zeaten, jarri zila oso modan dokumental telesaiak polizian bizitzak lehenen pertsonan grabatzen zutenak, medikuntzako ospitaleko historio ezberdinak lehen pertsonan grabatzen zituzenak, eta irutu zait modu bateago bestea nahiko gertu dagoela hortik, baino pertsonaiei aurpegi horien atzean dauden nortasunai garrantzik gehiago ematen zaiela. Hau da, dokumentalaietan ikusten genuen dena oso gordina, oso azkarra, kamera movimentu askokin, iluminazio nahiko eskaxakin, eta dena zan oso gordina, oso hotza. Eta kasu honetan nabarituet parekotasuna, baino esan barrauket badaola saiakera bat dramara gerturatzeko, edo pertsonaien, kasu honetan, medikuen pertsonaia, mediku pertsona horien barruan dagoen emozio guzti horietan arakatzeko. Telesaia, lehenengo denboraldia hasten da, bi kasu berezikin, nun ez da oso dramatik jundako kasu bat, baina nahiko hasiratik agertzen die bi kasu medikuenak, alde batetik ikusten duguna mediku bat buruaz beste egitea pentsatzen nahi dena, eta beste bat dagona komunean botaka egiten. Eta hor ikuste dugu ja badagola saiakera bat gerturatzeko pertsonaia horien gana beste modu batetik. Egia da azkeneko urtetan osasun mentalan presentzia oso handia izan dela bai telesail eta bai pelikuletan, eta iruditzen zait horrek baita eman diola bere zentzua, eta iruditzen zait oso interesgarria dela, eta alde batetik gordintasun hori, guain arte ikusita genuen gordintasun hori pixka alde batea guzten dula, baina beste alde baita ematen diola aukera bat gordinkeria hortan murgildu eta zerbait interesgarria edo zerbait polita ateratzeko. Eta esan bezala telesaia ez da hortan bakarri zentratzen, baina egia da pintzelada txiki horiek erakustea baita interesgarria dela eta dena ez izatea hain odolez betetako sekuentziak. No, not even close. The Pitch, beraz, Imanolen gomendioa, Max HBO edo Max plataformetan ikusgai dagoena, eta tira esan oso itxura ona duena hau ere.
Bai, nik ikusteko neukala, zenei olakoak, poliziakoak, medikuak, oie denak ikusi ditut, denak. Eta naiz hasi pentsatzen agian engantzatu nintekela, eta igual ez neukala denbora ikusteko baino, igual aukera bat emago dit. Eta gainarrituet oso azkarra biltzela, urteko denboraldi bat. Egia garai baten igual telebistan oso maiz azala hori gertatzea, baino bai. Olako, bastante telesail egiten ari dira azkeneko urtetan ere esan nik asko jarritzeten 911ek urtero ia denboraldi bat ateratzen du, derrukik ere poliziakoa dana ia urtero denboraldi bat ateratzen du, eta bai, nik ustetari diela pixka eta postu hori egiten leno telebistan botatzen ziren programa horiek, behintzat antzekoak jarraitzeko. Egia da baita oitu behala telesail batzuk ikustea, Juego de Tronos edo horrelako produkzio handiko telesaiak eta taratze dutela igual 2-3 urte denboraldi bat estrenatzen, eta egia dolako telesail batek ez dizula inbesteko esfortzua edo lana eskaintzen, eta gidoia idatzi eta grabatzea behi da, aldezula permititu edo aldezula zure burua urtean telesail bat, demoraldi bat ateratzeko gai izan. Eta kapituloak zenbatekoak diak asondan, ze askotan horrelakoak izaten dira ordu erdi, 40 minutu. Esango nuke luze di hostela. Bai, ze azkeneko, izan dezunak ez, dela The Wild Lotus, dela, Juego de Tronos olakoak dia, ia ordu beteko kapituloak, ja. Hauek ordu betekok. Lehenengo denboraldia dauzkan 5 atal, eta bakoitzak ordu bete irauten du. Hauxe gomendioa beraz, eta azken 10 minutuak ditugula, oraindik 2 gomendio dazko emateko, June, Goiuri. Goiuriren gaurkotasunarekin gehiago lotuta dago nerea baina. Nik ikusi ditudanean trailerak karpetan, ia asmatu dut bakoitzaren azintzen. Baina, June, zurea zalantzari gabe. Ezak izergatek izatez. Goiuri, zure txanda. Nik proposatzen dizudana Michael pelikula da. Michael Jacksonen bizitzari buruzko pelikula. Biopik bat, badakit esango diazuela, egian pixka bat aspertuta zaudetela biopikak direla eta ez direla, duela urte pare bat puripurian ibili zen Austin Butlerrek egin zuen Elvisen pelikula, egon dira Amy Winehousei buruzkoak, Rami Maleken Bohemian Rhapsody uste dut izena zuela pelikulak. Biopikak ohikoak dira, eta, oraingoan ekarri dizuet, nik beste bat, Michael. Eta zer gertatu da, esperotakoa. Takilan egin duela sekulako arrakasta. Eta bihurtu dela, historian diru gehien lortu duen, edo takilan behintzat, diru gehien jaso duen biopika historian. Lehenengo asteburuan. Lehenengo asteburuan, bai, hori da. Ez dakit oso ondo esaten zenbat ze dirutza jaso dute, baina, sekulakoak, gain dituzte, esperotakoak, eta egia esan, Michael Jacksonen zaleek ez diote bizkarra eman artistari, eta antxe joan dira, denak korrika batean zinematara, izugarria, jasotakoa. Egia da, hortxe egon dela egun hauetan baita ere, urteko estreinaldietakoa izan dena, diruari dagokienez dela Super Mario Galaxy, eta horraritu direla, baino, lortu duela sekulako maila. Eta pelikula ekarri nahi izan dut zuenera, pixka bat pelikula bera baino, pelikularen testu ingurua kokatzeko, ze gauza interesgarriak gertatu dira. Azteko, zergatik da interesgarria Michael? Jafar Jacksonek egiten duelako Michael Jacksonen papera, eta zein da Jafar, Michael Jacksonen iloba. Beraz, familiako kidea da, eta orduan horrek ere, familiaren implikazioa ere erakusten du, ze egon dira implikatuta, anai batzuk besteak baino gehiago, hor familiko liskarrak tarteko, baina, esaten dute ikusi dutenek, eta Jackson familiako kide batzuk, izugarria dela, eta Michael ikusten dutela beraiek, ez? Ze, badago antzekotasuna, genetikak operitutako antzekotasuna batetik, eta gero, karakterizazioa, baina, hortik hasita bada pelikula berezi bat, ze familiako kide batek egiten du, protagonistaren papera. Zer gehiago kontatuko dizuet, familiko kide guztiak ez daudela ados pelikularekin. Eta batzuk joan direla estreinaldira, batzuk parte hartu dutela, ekoizle gisa, eta beste batzuk aldiz, nahiago izan dutela, zer ikusirik ez izan pelikularekin. Zer gehiago kontatuko dizuet, pelikulak izan zuela, horrelako gora bera bat, ze uste dut pelikula ikusten duzuenean, jende askok behintzat
hori aipatu dit, faltan botatzen dela gauza bat, eta dela ez dela pelikulan hitz egiten Michael Jacksonek izan zituen salaketetaz. Izan zituen hainbat salaketa, umeekin, jarrera desegokiak zirela eta hori ez da agertzen. Bueno, Colman Domingok argudiatu du esanez, pelikulak urte zehatz batzuk soilik lantzen dituela, ez? Guk egiten dugu hemen bigarren kafean ze etapa aukeratuko zenuken, galdera hori errantzunez, uste dut 80ko hamarkadako, 88 edo horrela iristen dela, eta orduan lehenengo salaketa horiek baino lehen amaitzen da pelikula. Baina pelikula etzen beti horrela izan. Ze hasiera batean, pelikularen helburua zen, eta gidoian idatzita zegoena zen, bukatzen zela pelikula cliffhanger batekin, eta cliffhangerra zela jasotzen zuela Michaelek lehenengo salaketaren berri. Eta hori zen, lehenengo gidoi horretan, eta hori zen grabatzen hasi zirena. Baina zer gertatu zen? Gauza asko grabatuta zeudenean, eta dena aurrera zijoanean, konturatu zirela abokatuak ezin zutela hori erabili. Eta zergatik, lehenengo salaketa hori, Jordan Chandlerrek egindako salaketa hori zen abia puntua, pelikulako cliffhanger horretarako, baino abokatuek topatu zuten bere garaian Jordan Chandlerrek egin zituenean salaketa hauek, eta iritsi zirenean akordio batera Michael Jacksonekin, epaiketa honi amaiera emateko, agertzen, zegoelan kontratuan gauza bat esaten zuela, ezin zela gertakaera hori, hau da salaketa horiek, ezingo zirela sekula dramatizatu telesail edo pelikula batean. Eta orduan, zer gertatu da? Hori hasiera batean ez zutela kontuan eduki pelikula hori egiterakoan, tartean sartu direla abokatuak eta esan dutela izo barkatu baino hau dago, eta orduan beraz ezin dugu, cliffhanger hau ezin da agertu, ze hemen kontratu bat dago esaten duena, gertakari hauek ez direla inoiz ikusentzunera eramango. Eta horrek zer esan nahi du? Beste 22 egun behar izan zituzela pelikula grabatzeko, eta $15 milioi gehiago, antza denez, familiak bere boltsikotik jarri dituenak, pelikulari beste amaiera bat emateko. Zein da pena? Nire ustez pena, tonua guztiz aldatzen duela horrek, ez? Ja da bi pelikula oso desberdin bihurtzen dira. Bietan Michael Jackson da protagonista, baino batean kentzen badezu salaketan kontu hori, eta ez bada agertzen, eta beste urte batzuetara mugatzen baduzu pelikula, badira pelikula desberdinak, eta nire ustez askoz interesgarriagoa zan lehenengo bertsioa. Ulertzen dut abokatuak eta tarteko ezin dela edo zer gauza egin, baina orduan bai egia dela, zinemara joan diren askok aipatu dutela, biopika izan beharrean agian kontakizun errealistago bat badela omenaldi bat. Eta agian familiatik atera den omenaldi moduko bat oso begirada goxoarekin egindakoa Michael Jacksonen figura zaindu nahi izan duen pelikula bat izan dela, eta orduan, horixe pena ikusle batzuen ustetan, beste batzuk gustora ikusi dutenarekin, eta egia da Michael Jacksonek, gure iruditerian, eta naiz eta ez izan zalea, abestiak ezagutzen dituzula, badakizula nolakoa zen bera, ze estetika dene berea, oso pertsona famatua izan zen, eta jarraitzen du izaten, eta orduan, pelikulan ja hori eslatuta ikusteak, badaukala puntu erakargarri horri, baina, horixe, kontatu nahizkizen horrelako bitxikeriak, ze, pelikula guztietan eta rodaje guztietan egoten dira bitxikeriak, baina honetan, $15 milioi gora bera bat, bada zerbait potentea. Sango nuke. Entzuleok Junior Romateti Bargurenen azken uneko eta puri-purien den telesail proposamena gaur ezingo dugu elkarabanatu, baina hain fresko dago, datorren astean ere fresko gongo dela, June. Baina igual datorren astean beste bat ekarko. Epa. Aste honetan, goiurik lehenago gomendatutako pelikula bat estrenatzen da. Baina, klaro, Imanolek egintzun pelikula gomendatu ondoren berriro gomendatu pelikula ikusita gero, así que nik ikusita gero igual hori ekarreko. Uste dut, puri-purianen estatutuak eneko lurrera jetxi behar ditugula, paperera. Gomendatuzun telesail bat, bere garaian, hori da. Gero Imanolek ekarrizun ikusi eta gero gomendatuta. Zeneko estrenatu aurretik. Hori da, nik estrenatu aurretik gomendatu nuen
Eta Imanolek, ja behin estrenatuta geho, eta gaina uste azkenengo kapitulua eta geho, ja dena ikusita. Eta Goiuri kasu honetan, gomendatuzun pelikula bat, aste honetan argitaratzen dena, suposatzet ulertzen ari zehala ze pelikula den. Eta aurrengo astean, bai Goiuri eta ni borrokan ibiliko gehala. Edo bien artean ontazitze egingo dugula. Egin duzu bien artean, egin dezakezu bien artean, ezta? Bai, nik uste dut baietz. Entzuleok, minutu bat eguerdiko amabietarako eta gu bagoaz, June, Neko, Imanol, Goiuri, eskerrik asko, batzui bihar arte, bestei datorren aster arte, eta zuei entzuleoi, aukeran nahiago bihar arte agurtu. Goizeko 10:05 hementsi izango gara, eta oraintxe informazioaren txanda, Naiz irratian zaindu asko, aio! Keep calm and bigarren kafea.